Igandero Aita Santuak bedeinkapena emateko zabaldu oidein leihua itxita ageri zen gaur. Benedikto 16. ostiralean Vatikano utzita, berri aukeratzeko prozesua bihar hasiko da. Horretarako mundu guztiko kardinalak ari dira iristen Erromara. 207 dira guztira eta 150 gora hantxe dira jada. Kardinalen kolegioak bihar goizean egingo du lehen bilera konklabea prestatzen hasteko eta hautagai baten edo bestearen aldeko babestaldeak sortzen ere hasiko dira. Gehien entzuten ari den izena Angelo Scolarena da. Milango kardinala da bera. Gianfranco Rabasi da aurrez favoritzotzat jotzen den beste bat. Italiarrez aparte, Peter Erdo Hungariarrak aintzat hartzeko moduko babes izango luke, baina baita Christoph Schönborn austriarrak ere, Ratzingerren ikaslea bera. Mark Ouellet kanadearrari edo Robert Sara ginearrari hainbat babes izan arren ez diote hainbeste aukerarik ikusten. Astean zehar, kardinalen kolegioak egingo dituen bileretatik aterako da konklabearen data. Oraingo honetan eta Benedikto berak emandako baimenari esker aurreratu ahal izango da. Bihar 8irako, hilaren 11arako deituko dute seguruenik. 80 urtez azpiko 115 kardinal daude deituta, erabakitzen den egunean, Kapera Sixtinuan Aita Santu berria aukeratzeko.